da zure gustukoena? Bueno, txikitan, futbolera asko aritu nintzen, guztia bezala, txireinu da izan eta ere desente, eta azken handiotan mendia egiten du bat ez. Batez, egin ere zuzen. Oraintxe bertan, gustatzen zaidalago, beti izan divulgazio gauzak irakasteko, eta, bueno, nire hori bidea delako, jaitzu bertan baita ere. Horiak, batez ere kidola, eta irakurtzea batez. Bueno, pues, jolastea batez ere, ez da? Osoa edukatu duzian jolasten egin. Buena lexente bai izan ditugu, bai. Kontatu pizka. Kontatu, bueno, denetarik izan dugu, egia da, orokorrean izan ditugula esperientzia onak, baina txarra baita ere. Engainatu dituzte, asko ez dute titulatera ez dara, ikasle batzuk gurasoekin arazak izan ditugu, baina orokorrean esperientzia ona izan. Pues nekez, suertea daukat nire emazteak hemen eskolan lan egiten duelako eta horrela doaz goitizke asko zero hobeto, baina eskolan ez banago aurrekin dago. Eta emazteak gauza bera, hori konpaminatzen dugu denbora, eskola honetan egiten duelako bidok. Bale, eskerrik asko.